Azteko, esango dugu NG eta NTZ-aren kontsonanteen inguruan arituko garela. Baina batipat NG, hor zentratuko gara. Zergatik, usten dugulako hor mundu oso bat isladatzen dela. NG-ren inguruan eta NTZ-aren inguruan mundu bat ikusten dugu. Urarekin lotura duen mundu bat. Eta bi ikur eukiko lukete kontsonante bi hauek. Kontsonante hauekin eraikitzen diren hitzek bi ikur eukiko lukete. Ikur bat da antzarra eta bestea da ahotsa. Totemak izango lirateke. Badaude beste batzuk, baina, hauek hasiera-hasierakoa antzarra ikusi genuen. Baina hori beste baterako utziko dugu. Pasatu, ahotsa izan zen ikusi genuen lehenengoa. Baina hori beste baterako utziko dugu. Oso interesgarria da, bai, baina oraingoan aukeratu dugu. Eta baina uztartuta daude, mundu biak. Eta hori adierazteko hasiko gara hitza. Lehenengo eta behin esan antzarra uste dugula gure arbasoek aukeratu zutela superbotereen moduko bat ikusten ziotelako. Zergatik lurra edo lehorreko mundua menperatzen zutelako batetik, mundu anfibioa bebai, eta aireko mundua bebai, eta urarekin lotura zeukan noski. Batez ere, iruditzen zaigu ur geldoa dagoen lekuetako mundua isladatzen duela, baina hori ez dugu asko sakondu. Itxasoakin eta badoka pizkate zer ikusia bebai. Ez dakigu, total. Superbotere hori eukiko luke eta horregatik uste dugu aukeratu zutela ikur. Eta lehen aipatu diren putzu, lakua eta padura eta guzti hauekin lotuta da. Zelan, lehen eta behin hitzak ikusiko ditugu, gero loturak egin ahal izateko. Eta horretarako antzarra esan dugu aukeratu dugula, eta ikusten dugu beste hizkuntza batzutan ere antzarra dela. Hemen esaten ari garena, behin eta garrera. Ikusten dugu sustrato bat, eta beste euskeraz ikusten dana, beste mundu mailanko hizkuntzetan ikusten da. Eta hemen daukagu begi biztakoa, antzar. Los antzares dira palmipedak, palmipeda batzuk pentsa. Eta anabeak beste batzuk, eta lotuta daude. Antzar izango litzateke gantzoa, adibidez, horren adibide bat, antzarra. Beraz, familia hori daukagu. Gero aipatzen dugu antzo. Antzo garrantzi handia dauka. Ze gaur egun, guk ikusi ditugun hiztegietan antzarra baldin bada ere, Bitor Kapanagak esaten zuen, segurazki, antzarra izango zela antzar arra. Eta generikoa antzo izango zela. Eta guk uste dugu arrazoia zeukala, ze arrastoak hor danian dauz. Arrazoi aurkiko zuen. Berak ematen du bere azalpenak, zergatik uste zuen hori, oso azalpen honak, noski. Eta guk hori dela eta ikusi ditugu beste arrasto batzuk dauzela. Eta horretarako hasiko gara hitzekin, eta hitzak dauzkagu gazteleraz, gantzo eta oka. Antzarrari dagokionez. Gero dauzkagu honekin lotuta, aintzira, zingira, aintzera eta zingira lakoa dira.
gero hiztegian agertzen da urgeldi bebai urbatu. Oseak, izango litzateke batipat, urgeldiak eta urbatuak eta gauzen lekua. Zuk aipatu duzu moduan tof, izenak egongo dira asko, ze hongo zan lakoak klase oso diferenteak. Gainera segurazki, izostearen ostean, ura urtu zenean, geratuko ziren hori leku urtsuak danian, segurazki. Eta hori dela eta ikusi dugu lotura zango eta zanko, gaztelarazko zankorekin. Eta hor beste arrasto batzuk ere ikusten ditu. Lehen ez zegoen hor besteko zubiri, erabili behar izango zuten, zango horiek zikeretan eta ibiltzeko. Eta horrek lekuok zeharkatu ahal izateko. Egon guzan asko, seguruenik. Gero dauzkagu, hitz gehiago bebai, hitz gehiago daukagu, istingadi, batzuk NTZ dira eta beste batzuk NG. Istingadi, isingura, dinozku kapanagak, eta gaztelerazko esanaiak hauek agertzen dira. Eta gazteleraz be, NG dira kasu askotan, adibidez Senegal, ere NG da, naiz eta bokal bat euki tartean. Lintzura ere badaukagu. Hemen lagin batzuk ipin ditugu, seguro izan gehiago dagoela. Lagin batzuk ipin ditugu, jendea ezpertzeko. Gero daukagu potxingo, txongolo, taputxu, manglabi, NG, eta padura. Padura be importantea da. Padura be importantea da, ze gero ahateekin eta lotuko dugu. Eta lehen aipatu duguna, izen arruntei dagokionez, hau ziren leku izenak arruntak, euskeraz eta gazteleraz. Eta ikusten dira, kasu bietan ikusten dira, gogoratu, euskeraz TZ dena gazteleraz Z bihurtzen dela, eta beste hizkuntza batzutan bebai. Gero, beste izen arrunt batzuk dauzkagu. Esan dugu, trikimakoak, zankoak, gaztelera. Estanke, jungla... Baina ikusten dira hor, estanke, ikusten dira. Estanke be, NG da, K bihurtzen da, fonetikoki, kontu fonetikoak dira. Hor ikus daitezke, ekivalentzia gazteleraz, ez danak ez, baina mordo bat bada, NG eta NZ, bale? Zango, Bizkaia zanko da, hanka. Beraz, hor lotura bat ikusten dugu. Fango, adibidez, daukagu, gazteleraz, bebai, honi lotuta, sistema honi lotuta. Eta, lehen komentatu duguna, azken klasiazioaren oztoko. Gogoratu, adibidez, Angiano herrian, Errioxan, egiten dela jai oso garrantzitsu bat trikimakoekin, gaztelazko zankoekin. Ez dakit ikusi duzuen inoiz, oso ikusgarria da. Aldapa baten bera, jaisten dira, zankoekin, trikimakoekin. Guk uste dugu, hau nolabait gogoratu nahi zutela. Importantea izango zen, jai horietan gogoratu nahi bazuten. Eta jarratzen badute gogoratzen, eta herriaren izena da NG. Angiano, zehozegatik izango da, lotura hori dago. Gero dauzkagu beste hitz batzuk, euskeraz, aingura, ankora, ankila, ankla esateko, janga egin, aditza, NG baita, gero daukagu tanga izena, tanga. Honek bere garrantzia dauka, ze gero adibide batzuk jarriko ditugu. Tanga badakizue deposito dela, gazteleraz. Baina gazteleraz deposito dela, dira. Tanke, bai.
Gazteleraz. dago? Ez, deposito, ez euskarazko tanga, gazteleraz deposito dela. Bai. Eta tanke ere badago. Gero, badaukagu itxasontzi, ontzi, adibidez, batel eta txalupa dena. Batel zergatik ipini dugu, gero ahatarekin lotuta egongo delako batel. Patxarekin, batel. Eta bote bai, patxarekin ikusten du lotuta. Hori langarra esaten da, hori BNG da, langarra. Eta badago, euskaraz esaten da, gangar hori, esateko ganso, mazki ganso, gaztelerazko ganso, gangar, NG, kasu bietan. Bueno, ez gazteleraz ez ganso, baina, bueno, antzarra denez, hor nolabateko lotura bat dago. Bale, gero daukagu animalien izenen ekosistema bat. Badibidez flamenko. Flamenco NG, inglesez flamingo, gazteleraz flamenco. Gero adibidez beste lagin bat, txori bat dago, istingor NG, eta hau ere urari lotuta dagoen txori bat da. Limikola da, urari lotuta eta gazteleraz agatxadiza da, beste animali bat ipintxarren. Angira eta angula, BNG da, gazteleraz bai. Eta gero dauzkagu, ahate, baita, patxa, padurari lotuta. Este mundu honetan, honi lotuta bai. Eta gero daukagu, antxoa eta antxua. Eta antxoarekin, gu pentsatzen dugu, antxoak agertzen dira martxoan inguruan. Eta... Hemen. Bai. Eta antzarren migrazioa egiten da berantza doazenean, otsailean martxoan, eta gero gorantza doazenean udazkenean, ez? Eta iruditzen zaigu agian egingo zutena iragarri antxoak zetozela. Iragarri antxoak zetozela. Osea, ja garaia bazitzarrela antxoak etortzeko. Interpretazio bat da. Eta horregatik egongo liratekela. Baina, mitologia celtan esaten dute. En las tradiciones celtas el ganso se asociaba con la diosa Brigitte y se le consideraba un mensajero entre el mundo físico y el espiritual. Dado su comportamiento migratorio, simbolizaban la naturaleza cíclica de la vida y el regreso al hogar. Eta horrek, baiestatzen dago, iragarleak izan direla. Gero, lotuko dugu beste gauza batekin. Gero, lotuko dugu, hemen ikusten dugu mundu fizikoa eta espirituala lotuta dauzela. Guk uste dugu lehen mundu fizikoa jendeak sakralizatuta zeukala. Natura guzti sakralizatuta zeukala eta zeukatela inolako pegarik mundu bi horiek uztartuta ikusteko eta adierazteko, baita hizkuntzan ere. Hizkuntzan ere horrela azalduta dagoela. Gero landaren izena, adibidez dauzkago, adibidez, ez ezpertzean den, junko, mundu honi lotuta, ongo, gero leku ezetan. Bai, jakina, bai. Gero, leku izen bereziak dauzkagu baita toponimoak, mordua dago, batzu baino ez ditugu. Adibidez, Berango padura bat dago. Beranga, Kantabrian, horbe padura bat dago. Durangon be seguru egongo zala leku urtsuren bat, bere garaian gero zikatu egin zutena, seguru. Hor errekaren ondoan. Angiano aipatu dugu, Langraitz eta Nanclares, bai euskeraz eta bai gazteleraz, Nanclares de Oca, hoi PNG dira, eta horbe gura barra eta Oca, eta da Nanclares de Oca. De Oca, bai, barra ikusten da.
badago Oka Erreka, Gernikan, Oka Mikan, Okizaburuagan edo Bizabiruaga uste dut okal izena. Montes de Oka, famatuak dira. Pasai Antxo guk uste du Pasai Antxo dela, Pasai Antxo. Ze Antxorekin dago euskal toponimia josita dago. Antxo, Antxola, Antxo. Antxoneko auzoa adibidez Plentxean bizinezen lekutik gertu. Eta Galizian be bai. Galizian be Betanzos daukagu. Betanzos uste dugu, Betanzos Antxo dela. Eta gainera oso lotuta egongo zen Antxorekin. Betanzos, ze, klaro, hori Finisterre bat zen. Eta, bueno, gero salduko dugun moduan, honek mitologian, ez euskal mitologian bat, mundu mailako mitologian, antzareak eta mesulariak izateaz gain, baziren arimak eta mendebalderantz eramaten zituztenak hildakoan da. Gero, adibide batzuk jarriko ditugu. Eta orduan oso normala da, horrekin lotuta. Gero beste lotura batzuk gero ikusitu, baina, gehiegi ez... Gero ikusten da, Tangerrek ere zerikusia daukala. Markosko Tangerrek ere zerikusia daukala honekin. Zergatik eurak deitzen diotelako Tanja. Eta Tanja hori gure tanga da. Eta gero ikusiko dugu zergatik uste dugun hori, ez da gure asmakizun bat bakarrik, beste batzupe esaten da bera. Gero daukagu Tanganikalakoa. Tanganikalakoa Kongon, Tanzanian, Burundin eta Zambian daudet. Batez ere Kongon eta Tanzanian. Eta ze kasualidade, NG eta NZ dira horrekin lekuok. Eta beste esantzo batzuk ere badaude inguru horretan. Adibidez, Ankole erresuman, honen santzuak ere badaude. Eta hortik dabil, Nilo Blanco dago Ankole erresuman. Gero, Ugandan, Victoria lakoari lotuta dago beste toponimo bat, Muantza, adibidez, Muantza, gure Muantza, izango ditzatik. Eta Rif Aranean dago, eske justo Tangerber Rif Aranetik hurbil dago. Hori badiru dut sistema antzeko bat agertarazten zutela. Eta bantueraz, Victoria lakoari deitzen diote Niantza. Adibidez Indian, Ganges ibaia, Ganga jainkosari lotuta dago. Eta indioko sakratuena omen da. Beraz, NG berriro. Bangladesetik pasatzen da, Bangladesh, NG berriro. Eta Bengalako golkoan amaitzen da, NG berriro. Beraz, lotura bat ikusten. Eta, gero, izen bereziak ere badauzkagu aspertzeko lain. Eta uste dugu antxoari omenaldi bat egiteko zala, edo antxoa panteoi horretako animale ikur garrantzitsu bat zela. Beraz, Sancho, uste dugu, antzorekin zeukala zeko zeri, Sánchez, Sánchez, eta beste batzuk ere egon dira, baina, ez aspertzea gaitik, lagin batzuk baina ez ditugu elkartzea. Eta gogoratu, laminek, arrain izatxa, hegazti erpeak, ahate edo antzar hankak eta hauntzarenak agertzen dituztela. Eta mundu bakoitzaren ikur izango litzateke, izango lirateke. Ahate antzar eta hauntza. Gero, orain jakin aldugu zergatik zeramaten laminek hanka klase hau. Mundu horretako adierazgarri izateko. Nik orain arte sekula ez dute entzun zergatik jartzen zizkieten hanka horiek.
Ez dut horren esplikazio dut. Irakurri nion, ez dakit, igual zuek jatuko duzu zerbait, baina nik mundu honekin daukala zer ikusia uste dut. Ahuntzak dauka mendiarekin lotura. Normala da modua. Eso zeratik zaten da. Gazteraz da kabratia al monte. Vale. Bueno, gero, daukagu aingeru hitza bebai. Eta gazteleraz, angel. Eta galegoz, anxo, da. Galegozko anxo, guk uste dugu gure antxo dela. Eta aingerua baldin bada, aingerua antxorekin lotuta dago. Aingeruak mesulariak dira, eta antxoa bebai. Eta zera dituzte. Eta egoak dituzte, noski. Ego txuriak, antzarrak eta sekulako egoak, gainera. Ez nola nahikoak. Ego handixak. Esaten dugu, aingeruak jainkoak gizakien gana bialtzen dituen mesularia direla, gizakien salvazioaren obran jainkoaren zerbitzaria direla, eta horregatik behar dituzte egoak, mundua konektatzeko eta mezuak eramateko. Beraz, hor lotura bat ikusten dugu. Gero, esaten du, badagoela, ezaguna den moduan, San Miguel Arkangel bat. Eta honek esaten du Ribero Menezesek, Ribero Menezes euskal jatorriarekin zer ikusia ukizuen idazle bat izan zen. Eta horrek esaten zuen, obsesiboki munduaren amaierakin lotuta ikusten zutela. San Miguel hori, Arkangel bat. Eta liburu honetan eta orrialde horretan egiten du aipamen hau, bai? Gero gogoratu Lekeition eta Markinan, angean honen zangoak erabiltzen badituzte, importantea delako berentzat, hauentzat importantea ziren antzarrak. Gogoratzeko mundu hau eta antxoa ekartzen bazutuen, antxoaren karrera edo iragarpena azaltzeko izango zan. Horrek, mundu horiek unik uste dut inolako arazorik gabe konektatzen zituztela. Gero esaten du honek, Ribero Menezesek esaten du momentu baten. O sea que los más remotos pobladores de la bahía de Santander se reconocían hijos de una deidad, reina, alada y anfibia. Alada y anfibia, a la que denominaban Albania, y que es la misma a la que se le atribuye la gestación y alumbramiento del primer señor de los vascos, Jaun Zuria. Bueno, uste dugu, hau Marizela, Naiz eta orain ez daukagun hain jasota. Airetik ibiltzen zala, bai. Uraren munduan, laguntzaileak, laguntzaileak ziren, lamia. Atebisak eukitzen dituzte, baina bai, laguntzaileak dira. Bale, hor nolabateko lotura ikusten dugu. Eta esaten du baita ere, las palomas heredaron el culto que en otro tiempo se había rendido a las ánades. Ocas, cisnes, gansos y patos. Usoa. Horretaz ben asko itxegin dute usoa buruz. Osea, euskerak badoka zer esana horretan. Zekuku uste dugu usoa osorekin, osotasunarekin lotzen dela. Beraz, berak esaten du, Anades, Santander eta Santander eta Andere lotuta daudela. Beraz, Andere izango litzate Mariren epiteto bat da. Beraz, jainkosa, Santanderreko jainkosa hori lotuta zegoen, Anadekin, Marirekin, eta gero beste momentu bat esaten du gainera izena Arimarekin lotuta zegoela. Eta guk uste dugu Mari ere Arimarekin lotuta dagoela.
berean amaituko dugu. Bale? Bueno, hemen azaltzen du, mapa honetan azaltzen du, zelan Antxina, liburu honetan azaltzen du, Los gigantes y el misterio de los orígenes, Luis Carpentier. Eta hor, lehenengo kapituloan azaltzen du zelan egon zan borroka bat Anteo, eta Herkulesen artean. Eta zelan gertatu zen hori Tangerren, eta zelan Tanger zan lakua bat, garai hartan Antxina. Beraz, hor beste lotura bat ikusten dugu, Tanganikarekin bezala. Hemen dago azalduta, berak zer esaten duen. En ellas había un lago cuya orilla forma aún la bahía de Tánger actual. Marrokieraz adibidez Tangia lapiko bat da, osea, deposito bat, osea, da tanga bat bezalakoa txikitan, bai? Zergatik aipatu dut hau, guk uste dugu ontziek informazio asko ematen dute, ontzien izenek. Mundu bakoitzean ontzi baten izena dago sistemarekin zerikusia daukana, horregatik uste du. Ontziak importanteak ziren, zerbait gordetzen zuten garrantzitsua edo dena, igual den, baina zehozegatik garrantzitsuak dira. Hemen izaten du hori, lotura, albaz eta almaz egiten du lotura. Eta hemen izaten du, y considero ocioso subrayar la importancia de estos hallazgos cuando estamos hablando de un animal que respondió otrora al nombre de alba, ave, que por entenderse que las almas de los difuntos se convertían en ánades, hemen azaltzen digu, para afrontar la ascensión al paraíso. Acabaron dando nombre a aquellas albas almas, y cuando los antiguos egipcios, que creían firmemente que sus almas se transformaban en ánades, egipziarrek ere hori uste zuten antza, antzinako kontuekin gabez. Estaban convencidos de que volaban como tales hacia el país de Occidente. Eta berak lotzen du Occidente, okarekin, ozeanoarekin. Bale? Gero, daukagu paita, pata, patxo, patua eta fatum. Paita lotzen dugu patuarekin. Euskarazko patuarekin. Ahatea, mundu dimentsioen arteko atea izango litzateke. Honetaz, Garnaizek asko hitz egiten du, la religión de la puerta. Esaten du askotan, zegoela. Ahatea izango litzateke honen adierazgarri. Ate horiek zabaltzen zituena, dimentsioen arteko metaforikoki, claro. Edo batedakiz, igual lehen ikusten zuten guk orain ikusten ez duguna, ez dakit. Fatun es, en la mitología romana, la personificación del destino similar a la Ananke. Grecian, San Ananke. Beraz, berriro jarretzen dugu anade, zera honekin, lehenengo, Zubiagaren lehenengo arketipoarekin. Zubiagak esaten du eta lehenengo arketipoa dela mundu goi mailako munduaren adierazgarri, bai fizikoki eta bai metafizikoki. Adibidez, Mesopotamian nagusiena anosa. Eta gero, lehen komentatu duguna, mendi asko da Aneto, Anapurna, mendi asko anekin hasten da, goi mailako munduak direlako. Edo adierazten dutelako. Vale. Por ello, Fatun significa lo dicho, haciendo referencia badakigu, destino. Beraz, gure patua. Fatun, gure patua, lotura hori ikusten du. Fatun, patu, padura eta patua. Eta patxa, gure amamak patxa esaten zuen. Beste leku batetan paita esaten dute. Vale. Eta ja, amaitzeko, aurkitu nuen liburu honetan, honekin ikusi nuen gauza bat.
Honek Robert Graceek bere liburu famatuan, Robert Grace akordatzen zarien hor zen, Jo Claudio idatzi zuena, seria, bai, hori zen, eta horrek idatzi zuen La Diosa Blanca izeneko liburua, eta oso famatua zen bere garaian, eta hor hasieran azaltzen du zelan druidek zeukaten alfabeto bat arboletan oinarrituta. Osea, arbolen lehenengo letrarekin egiten zuten alfabetoa. Eta heltzen denean, bueno, irakurriko dut. Robert Grace idazlean honako hau jartzen digu. El 12º árbol que aparece en la lista de O'Flaherty es el mondillo. Gazteleraz arbola baten izan. Bai, parecido al saúco. Introducción apropiada para el último mes, que es el saúco verdadero. Pero Page, o edo ez dakizelan esaten den, no es la letra original, galez ere ateratzen ditu hitzak. Es un sustituto britano de la letra original NG, que los britanos, ni tampoco los goidelos, utilizaban literariamente, pero que formaba parte de la serie original. Beraz, antxinakoena zan, el negetal edo, eta zan NG, eta zan kaina. Osea, kainak non egoten dira, holako lekuetan. Osea, beste lotura bat ikusten du. Kainak, karrizoak leku horietan ikusten dira. Eta hori da ikusi dugu. Eta gero, badago beste toponimo bat, hemen ez da gertzen, baina nire beste liburuan bai, Tangit lakoa bebai, hortan jarren onda, Tangit edo. Eta serian bebai, leku izen toponimoak, Tengiz izeneko lakoak, Kazajistanen. Osea, danok ikusten dugu, mundu osoan zehar daudela arrastoak. Ez bada modu batekoak bestekoak. Osea, horretan danok gauzagoz nire ustez. Eta hori da.